sí. Adolfo Arejita, Labayru ikastegikoa, Bizkaiera dun helduen euskera lantzea. Bueno, ondo pasau dugu. Lokategiri entzuten, nik esango itxuanak agorrabak izango dire igual. Ez teko atodako doairik, tamales. Nik ikastaroa atxakitzat hartuko dut, gure Labayru ikastegiak derion joako eta marru bat urtean egin izan duguna. Apur bat, horren atzean egon diren ardatzak apurtxu bat erakusteko, ezta. Ondorio labur batzuk eginez, esango neuke Labayru ikastegia, bueno, Labayru ikastegiarik ez egoan orduan, espada egoan, Derioko ikastaroa. Euskara batua finkatzen hasi abiatu zanean, 1978 bueltan, orduan hasi zala, ostetxoan, bere jardunean. Baina ez inoiz horako uste edo susmoak agertu izan dira eta ez batasun prozesu hori ba karga bat edo horreri atzera karga batez indarre egiteko. Ez bada beste behar izan batzuei erantzuteko. Orduan, ba, oinu eta marrute, beraz, belaunaldi bat, eta gehiago daia, euskaldun jentearen hizkuntza alderdian, ba, utzune nagusi batzuk ikusten ziren, da horre erantzuna emotea zan, ez da. Orduko gazteta euskaldun askoren egoeraren diagnostikoa egin albalei, esango neuke, zala, berbetaz, euskaldun oso-osoa, jario erresa, euskara beratza, etzean ikasia. Gerora hori perfil hori aldatzen joan da, zure dakizuen moduan, administrazioan euskara, 1977 bueltan sartzen joan zanean, ja eskaria handia sortu zen, gazte asko sartu zen euskararen prozesuetan, eta ja belaunaldirik belaunaldira, esan daigun, etxeko euskara hori ba, erkinagoa izan da, pobreagoa izan da, eta gramatika ezaguera kostera handiagoak izan dira. Beraz, ba, belaunaldi batetik bestera batzuk gramatika gitxi, eta etxeko euskara ona, eta euskara eskolatu gitxi, eta beste batzuk, esan daigun, ba, etxekoa gerota urriagoa, edo euskara kaletartuago bat, esan daigun, eta Bilboko euskaldunak, eta horakoak, ba, hainbat urriagoa, baina aldi berean gramatika ezaupidea handiagoekin, ezta. Da, orduko lehen garai horretan, irakurteko ohitura gitxiegoan eta idazteko arean bez. Eta euskal hizkuntzaren esan daigun ez gramatika ez testualitatea esan ezeban menderatzen orduko euskaldunak. Eta hori arazo grabea zan, ze horretatik komplejo asko etorren. Eta horretatik etorren euskaldun askok berea ba ezertzat edo utzaren urren gozete ukitea, ez da. Bueno, ikastaroak bere ibilbidean gauza biri emonde utzie, edo bi edo iruri emonde utzie importantzia. Bat da testuari. Testuari askotan literatura erabili izan da, baina ez zan beti literatura, zan testua lantzea. Testua lantzea askotan testu errezak, atseginak, zan dugu neoklasikoen irudia erabilita, ba, atsegin emanez irakastea zan neurri baten asmoa, hau da, testu erakargarriak edo literatura gustukoa erabilirik, ba, hizkuntzan murgiltzea, ezta. Eta holan egin zan, esan daigun, modu natural edo kontekstualizatu batez lantzeko. Eta hori zan, gure ikasketen ehuneko erdia, Bueno, uneko erdia ez eskola orduetan, baina etxeko lana kontuan hartuta ikaslearen aleginaren erdia zan testu lantzea eta literatura lantzea. Karo, testuaren gainean lan egin behar badozu, ba, irakurri behar dozu, astiro eta arretaz, berbak ulertu behar dozuz, gero transmititzen dagoen mezua ulertu behar dozu, eta gero ondoren eskola gidatzaileak itaun batzuk ipini badituz erantzuteko, ba, testo bat produzitu behar dozu, itaunei edo gida horri erantzunez, eta gero atzera barriro irakasleak ba, zuzendu eta artestu edo esan daigun ba, akatsak lehundu, ezta. Bueno, eta gramatika alderdia be, gramatika konzeptu bitxi irakatzi izan da, beti, ez bada, egindana da, ariketari, ariketa jardunari emon lehentasun, ezta.
edo ortografia dala, deklinabidea dala, aditza edo esaldien joskera dala, ba, ariketen bidez landu hori eta itxi gramatika konzeptuak alde batera, ezta. Bueno, horre, eta horrek, eta gero etxeko lana ba handia izatea gauda disiplina bat egoteak, bai eskola barruan eta eskolatik kanpora. Gero metodologia zehaz bat mailakatua eta horretan horrek nik uste hor ba halako arrakasta on bat emon euskula, ezta. Bueno, ba da horregaz batera gure ikastaroaren metodologia oinarriak zeintzuk izan dira. Nik uste gaurko balio dabelako dino da zelaz beste gaitu, ezta. Bata da humanismotik datorren zer bat, konzeptu bat. Hau da, iztuna edo euskalduna bera da protagonista. Euskera bera baino gehiago. Eta euskalduna bere egoera horretan aintzat hartzen da eta hortik abiatzen da oinarrizko pausuetan. Beraz, ikasleak daukan euskera ona da. Ez dago euskera txarrik egiten bada, egiten ez dana da txarra, ez da? Askotan, eta ikasleak dabizan berbak edo adizkiak, berbaen ordena, hori dana ontzat eta fidagarritzat emoten da. Hori euskera fidagarria da, segurua. Naiz landubakoa izan, eh? Bueno, gero hor lemak aipatu izan dira orain lentsago, ez da hori dakigunetik ez dakigunera. Claro, behar bada beste konzertu batzuetan, ez dakit edo historia edo geografia edo kontuetan mundu guztiak aintzat hartzen eban, ba, geure tokiko historia, geure ibaiak, geure mendiak eta hori euskera kontuan orduko denporan ba, txakon horri hainbeste importantzi moten, eh? Eta ikastaroan ostera badakigunetik ez dakigunera eslogan hori ba, espaldi finkatu zen, ba, oda, baliotzat hartzea ba, hoxe, etxeti dakarrena, ez da? Eta hori bihurtzea ikaslearen ikasbidearen zimenduetako bat, ez da? Eta gero, esaten gendunean, ba, izketa bizitik hizkuntza idatzira, ka, hor dago, ahoskoa eta idatziaren arteko, edo Mikel Zarateko ere, alegian, ba, idatze eta mintz irudikatzen horretan esan nahi ebana, ez da? Osa, ahoskoa oinarria da, baina ahosko ez da nahikoa. Idatzizko eredu ajutu eta egokiak, maila, bakotxari, joako zan ereduak, behar dira landu, ez da? Eta, alde horretatik, ba, liburu batzuk gure ikastaroatan ba, oinarrizkoak gertatu dira. Zegaitik, ba, literatura urreko bat zirelako. Mikel Zarateren beraren ipuinantzeko alegi mingotzak, edo Kirikinoren abarrak, edo Agirreren kresala, Domingo Agirreren kresala, ez da. Eta zegaitik gertatu dira, zerak, olako liburuak emankorrak. Ba, begira, orain gerotik ikuspegi edo azterketa retrospektibo bat eginik izango neuke eta horrekin batera autore klasikoak ere bai gogoan ditut ba Fray Bartolome ba hirugarren maila baten sartzen zala edo Mobel bera ba, Probakako kapituluren bat edo baita be holan erdi ipuin modura Mikel Zaratek bera bere euskal idazlean historia horretan antologia legez hautatutako ba errefrau edo ipuin modura edo konpantza modura erlijio obra erlijiosotan agertzen ziren satiak eta ez dago. En fin, holakoak sartzen ziren. Eta horrek batzuetan ba txiste asko egiten zan olakoan inguruan, ez da, ba, ez dakit Fray Bartolomek darabilelako porpuertzaz, edo endemaz, eta bizketarderatikoak direlako zerak. Baina, bestalde, han ikasten ziren, berba batzuk ero, herrian edo etxean be, entzutean hain gatxak ez ziren, ez da? Zate baterako hemen, Gernikaldean esaten da, ba, alagala, alagala, alagalako, hori erderazko alagalati dator, baina esan daigun, ba, zuke, Etxeitaren novela, Mundakarraren novela irakurtzen dozu, eta Josetxo, eta alagalako, ez dakit zer, alagala bizi, en fin, edo alan dagoen entz, edo alan bizidan entz, edo hori alan zan entz, eta gaur Bermeon erabiltzen diren formak, eta irakurtzen dituzu. Osea, zeure inguruko euskera bat deskubritzen edo soaz testuen bitartez, ez da gatalako interesazio bat, edo hemen orain dino erabiltzen diren, ba, deunga, edo adu honeko ade txarreko edo ekandu edo lehen kaltzakortak aipatu dauen eria ondino Gernikaldean esaten dena baulakoak ba mogeldarretan eta gure klasikoetan edo ezain klasikoetan klasiko modernoetan agertzen dira orduan hori literaturarekiko interazio horrek hori egin dago ezta. Bueno, horrekin batera eta labur amaitzeko
esan nahi dut, esan nahi dut, gaur egun badirela gauza batzuk, nik uste dut, geure euskera bultzatzeko hortik ikasketa bat egin ginkela, ez da. Asko kezkatzen hauen puntu bat da, batez be, euskeraren ezaguera neurri bat badago ikasleen aldetik, edo ez dakit, edo guraso bat euskalduna dalako, edo izeko bat, edo ba, horri etekina, edo transmisio horri, edo kate horri etekina ateraten alegin egin behar dela, ez da. Euskeraren katea, bai familian, edo inguruan, horri eskolak horretarako bultzatzeko nik uste dut alegin asko ileikela. Hori Martinetek esate ban behinola, ez da, hemen Leioan egin ziren jardunaldi batzuetan, eta orduan aintzat kitxi hartzen zen hori, ez da. Alegina ez dakit nik, umeak edo gazteak euskeraz ez dau egun goizetik gabeko bizimodu egiten gaur inok, baina inguru batzuk bai, ez da, inguru batzuk edo bizitzaren alderdi batzuk. Bueno ba, alderdi horreik, ahoz edo buruan euskeraz bizirituenak, horrek idatzira eroateko alegintxu hori, importantea da, idatzira eroateko, hau da, bizipenak, esperientziak, ba, idatzi zipini, baina itxiakur bat eskemak eta atera zeurea daukasuna, ez da, atara daukasuna, eta gazte edo ume horrek daukan hori, atera ezkero, askotan, ba, deskubritzen ditu idatziz topatzen ez dituen formak, ez da, ba, nire neuk esate bat gauza bat, harin edo bere alein bihar dudala esateko, ba, etxeko euskera esango neuke, ba, atoan egin, ez da, bueno, badakit, enel akto edo da, bako, ba, atoan egin. Da, ez duzu ikusiko, baina, behintzat, zuk daukasun edo ikasi dozun, etxetik ikasi dozun hori, erabilteko lizentzia emon badeutzu irakasleak, orduan, badaukazu behintzat, aukera bat, gero beste batzuk ikasteko ere aukiarren, ez da? Gero ipini zeinke nahi bozu, ba, bere ala, edo askar, edo nahi bezain pronto, eh? Baina, bintzat, atoan, edo agudo, edo bertatik, edo olako formak erabiltzeko, ba, bintzat, zera, ez da, horri onartu alako estatusa, eh? Nik uste dut, horti joan behar daukala, ez da? Eta gero, amaitzeko esango ikut, geure euskera nahi badugu estatus jasoago bat ereroan, batetik, testu lantzea, oso importantea da, baina testu lantzea, ez testu lantzea pasiboa, ez bada testu sorkuntza, bultzatu behar da, disiplina baten barruan, eta esan dudan bideo horretatik, eta gero ahozkotasuna. Ahozkotasun jasoa, bertsolariek erakutsi deuzkuena, ba hori landu behar da. Zea ikize, gure gazte askok ez daki, txiste bat kontetan, ez daki, hasita amaitu jasoera bat kontetan, eta hori kontetako disiplina bat emon behar da. Dialogoaren bitartez, kontaketaren bitartez, deskrizioaren bitartez, ba, holako saioetan. Parkatu luzatzea. Eneko Oregi, Hezkuntza Sailekoa, kanpo harreman eta plan estrategietarako aholkularia. Eta gaia